Haupa, atxaldeon, jarraitu behar dugu lehenko mobila guzti honekin. Kotxe hau, kontrolatzeko bide guzti hau jarraitu genuen, gogoratzeko datu pila bat genituen gure sistemarena, sensorearen abiaduraren araberako erantzuna, eragin gailu horrek ematen zuen Newton metro tensio bakoitzeko, tensio bat sartzen badegu, horre motorrak indar hori egiten du, eta erabaki genuen hori kontrolatzea, kotxe hori kontrolatzea. Sensoreak behar zituen gauza guzti hauek bakarrik irakurtzeko ikusi genituen. Intensitate sensore bat zen, hemen intensitate guzti hori tensioan bihurtzen genuen. Honek bihurketa negatiboa egiten zuenez, erabaki genuen gauzak argiago ikusteko ezagit buelta matea. Honek egiten du -1, besterik ez. Intensitate hori irakurketa tensio negatiboen da izan beharrean, -1. Irabazpena -1. Bloke hau zen, IV bihurgailu bat, honek egiten zuena zen bider -1, bidertu hemen zegoena, eta hemen genuen sensoraren erantzuna tentsioan. Baina zen, 4-20 motatako sensore bat, eta 0 km orduko 4 mA ematen dute. Da, erabaki genuen, hori 0 pasatzea. 0 km orduko, 0 voltio, eta maksimoa ez dakitzen bat. Eskala zen 30 milivoltio kilometro orduko bakoitzeko. Eta, kentzaile honekin erabaki genuen erantzun hori 1,5 egitea. Eta mentxe genuen gure sensoraren irakurketa, sensore hau tensioan hemen, 0-tik 6 uste dut. 0-tik 6, 0 berrehun kilometro orduko, 0-tik 6 ematen duen tensioa. VS esan genion honi. Eta hemengo KS, 30 milivoltio kilometro orduko bakoitzeko. Hauxe, erabaki dezakegu beste balio batzuk. Egin dezakegu 0 eta 6 artean beharrean 0 eta 10, handiago izateko tartea. Zu zaudete diseinatzen. Zuk erabaki. Gero, eskala horretan, 0,6 voltio horietan, 0 berrehun kilometro orduko horietan, gu kontrolatzeko 0 eta 150, ikusi genuen eskala horretan, behar genuela 0 eta 4,5 voltio arteko potenziometro bat, edo erreferentzia bat. Nik gelditzea nahi badu kotxea 0 voltio. 150 kilometro nahi baditut, 4,5 voltio jartzen ditut hemen. Eta sistemak berak erantzuten du. Erreferentzia eskala hontan, eta errore seinalea atera genuen, bio konparatuta jakiteko zer egun. Adimena hemen daukagu. Hau izan behar da proiektua, oso garrantzitsua da ariketa hau. Beste parametro fisiko batu kontrolatu behar ditu, baina errore seinale hau zuzenean konektatzen badegu hemen, sistema honek funtzionatu behar du. Gure kotxea, hemen jartzen baldin badegu voltio batzuk, hasiko zen martxan. Hori bai, ez da inoiz ailegatu behar gudun baliora, zen honek behar duen tensioa, errore seinalek hor balio bat izan beharko du, orduene kenketa hori ez da 0 izan behar, hau bajo izan behar da, funtzionatu behar du, adimena hemen daukagu. Baina oraindik hobeto funtzionatzeko, adibidez, aldapar daudenean tensio gehiago sartzeko, edo eta aldapa luzea daudenean kontrolatzeko, jobar, ez nahi zailegatzen, integratu behar dut gertatzen nahi dena, eta hori bihurtu potentzian, PI kontroladore bat jarri behar dugu. Adimena hau da, eta bentsa PI kontroladore hori hau da, hau hobetzeko. Eta eskeman, ikusitzen duten. Egiten duguna da, hau, amplifikatu, integratu, bi hoien erantzunak batu, eta hori sartu honi. Eta funtzionatu behar du betu sistemak. Orden, proiektua egiterakoan oso didaktikoa da, ikustea nola funtzionatzen duen horrela, PI gabe, eta gero PI sartuta. Eta horre joatzen zarete gauzak hobeto xurertzen. Gauza da orain, ariketa bezala, hemen behar dugu sartzea, irabazpen bat, datu bezala ematen dizkigutela, integratzaile bat, ikusi dugula blokeak nola diren, ematen dizkigute datuak, gero horiek elkartu, batutzaile bat ere, eta sartu. Guazten bai, hasi behar naiz, datuak lehengunen ez dizkiztuen jarri, baina kontrol sistema batean, aztertu dugu sistema hori, eta esaten digute sistema osoaren behar dugun irabazpena, begizta guztiaren irabazpena da, 24. Eta integrazioaren kai osoa bat. Eta horiekin oso ondo funtzionatzen du. Orduan, guk hor jarri beharko ditugunak, ez dira hauek zehazki. Zeren hauek dira sistema osoarenak. Hauek dira sistema osoarenak kontuan izan da sensorearen eskala, bihurtzen duena abiadura tensioan, sensorearen eskala, bider hemen jarri behar dugun irabazpena, KP jarri beharko duguna, izan behar dela hau, ez hau,
bider eragingailuaren bere erantzuna. Hauek ikusi genituen. Honena lortu dugu 30 milivoltio, kilometro orduko bakoitzeko, hau zen 40 newton metro voltio bakoitzeko. Orduan, abiaduratik newton metrora, hemen daukagu begizta guztia itxita, eta KP sistema osoarena da. Eta hortxe jarri beharko duguna da, hauxe. Orduan, hemendik bakantzen badegu, KP, oza, irabazpen bat jarri beharko duguna han, eta hogei ateratzen zait. Eta berdina izango zen, eman diguten datu honek integrazioarena, bat hori izango zen begizta edo sistema osoaren KI, eta gukan jarri beharko duguna da, hauxe, osotara izan beharko da bat, beraz hemendik KI, ateratzen da 0,8. Balio ez berdinak. Besterik ez. Datuak, kasi datuak. Eta hasi behar naiz, KI honekin. KI horrekin da, KI hori da, KI bider errore seinalearen integrala. Osa, behar dugu, integratzea KI faktorearekin. Osa, integrazioaren hauxe da behar duguna, PI kontrolardore horretan. Integratzailearekin genabil. Guk, gogoratzen baduzu ez duzu gogoratuko, integratzaile blokean, ikusi genuen nola zan, zan horraxe, resistentzia bat. Hau lurre da, eta berrelikatuta kondensadorearekin. C, R, VO, VI arabera, hau aztertu genuen, eta bat etzan zen, anteko zerbait, minus bat zati RC, bider, seinale honen integrazioa. Osa, operazionalarekin ikusi genuen bloke hau, kondensadore horrekin, erantzun hau dauka. Guk behar dugu gure kontrolazo horretan edo begizta horretan, hauxe. Begiratzazue hau, KI bihurtu dezakegu. KI negatiboa, gero buelta eman dezakegu. Jarri dezakegu hau, gero buelta eman, hemen egin duen bezala. Baina egin behar duguna da hauxe. Jarri behar dugu. Hau negatibo. Gero, hau ere negatibo, eta gero batutzaile inbertsora erabili behar dugu. Gero osotara, bien batura izateko. Orduan, hau nola diseinatu? Esaten digute datu bezala, KI dela 0,8, guk hau 0,8 egiten baditugu, R eta Z diseinatu beharko ditugu. Kondensadoreak ditugunean, finkatu dezakegu kondensadoraren balioa, adibidez C. Jartzen badegu 10 mikrofaradio, hemendik bakantzen badegu R izango zen, bat zati KI 0,8 horiek, bider C. Osa, KI izango zen hori, R hori, eta hau batera zait, balio horiekin, 125 K. 125 kilomio. 0,8 izatea, behar dut hau izatea. C, aukeratzen badut 10 mikrofaradio, R izan berko da balio hortakoa, hau dena 0,8 izateko. 10 mikrofaradio. 125 K. Negatibo. Listo, diseinetuta daukagu. Goazen orain orduan, P. P edo irabazpen horrekin, KP horrekin. Hemen behar dugu biderogei, baina negatibo. Orduene, amplifikadore inbertsorea, hori zan konfigurazio. Hau lurrera, hemen diku behi, R bat. R bi, VO, hemen VI bat dimaukagu, honek irteeran ematen du, minus R bi zati R bat, bider VI. Hau zan ikusi genuena, eta orain nahi dugu, hau bider hogei egitea. Eta gainean negatibo, bider minus hogei. Orduan bloke hori irabili behar dugu. Eta hemen, minus hogei izateko, irizpide bezala egin behar dugu, haundiena. Esan genuen 33K, berabiltzea, irizpide bezala. Eta orduan hau izatea, hori izatea hogei. Ez, 1,15 izango zen. 1,15, ez? Zati 10, 3,3, 1,375, ez? Bueno, bai ez, hori zati hogei. Egin behar dut.
1,75. K, bai. Negatibo. Orduan ja hemen daukagu, irabazpena -20. Edo jarri bat ditut hauek on. Jarri bat ditut. Errore seinalea integratzen, errore seinalea amplifikatzen, sistema guzti honek hobeto funtzionatzeko, hementxe jarri behar dut gure integratzailea. Diseinatu dugun bezala. Hau esan dugu 125K, hemen kondensadorea 10 mikro, radio, hemen erabaki dugu amplifikazio inbertsorea, hemen 1,75K, hemen 33K, ez da, hemen ditugu biak amplifikatuta eta integratuta, hori bai, negatibo. Hain dezakeguna da, batu eta buelta eman, edo batutzaile inbersorea, edo bagenuen batutzaile bat egiten zuela eta hemen zuen minus, ez dakit, minus erre bat. Ez dunko goratzen. Minus. Ez nago ziur, Bai uste badit. Minus zerbait. Gauza da. Batutzaile hori, erresistentzia guztiak berdinak baldin baditu, egiten du batuketa eta buelta ematen dio zeinua. Eta bloke hori, zan, hauxe, zuzenean jarriko dut, batutzaile inbertsorea. Batutzaile inbertsorea, daukago hemen, operazionala, hau lurrera, eta hau onutza, hau ere, onutza, hemen biltzen ziren intensitateak eta berrelikadura, onutza. Horrek, erresistentzia guztiak berdinak badira, hau gehiago egiten du eta zeinu aldatu. Minus, parentesitan, hau gehiago. Erresistentzia guztiak berdinak badira, diseinatu dugu gure PI, batuketa, baina inbertsorea, jarriko dut horrela, PI negatiboa, hori bai negatiboa, eta buelta emanda, hemen txabaukagu, errore seinale hori, esteroidekin. Eta orain hau, konektatzen baduzu enutza, funtzionate berdu superondo. Hobeto. Ikusiko duzu proiektuan nola errore seinale horrek tak ailegatzen dan, eta nola abiadura ailegatzen dan guk nahi dugun abiadurara. Nahiz eta sisteman aldaketak izan. Edo aldapak hemen, edo ateak zabaltzen, gela bateko temperatura kontrolatzen, edo honek lagundu behar dio adimenari. Baina, datu ez dakik gogoratzen dituzuen, eman dizkizuen datu pila haietan, esaten ziguten, eragin gailuan gogoratzen badutzue, esaten ziguten, honek funtzionatzen du -2tik 5 linealki, tensio negatiboa esartzen badegu, frenatuko du, hori balioko digu, baldin badago aldapabera bat frenatzeko, baina esaten digutegu oso sensible da, eta oso ezin diogu sartu -6 baino gutxiago eta 6 volte baino gehiago. Zeren apurtu dezakegu eragin gailua. Hemen, tensio hau da operazional baten irteera. Dagoela elikatuta 15 eta -15ekin. Honek eman dezake 13,5 eta -13,5. Orden alako batean. Abiadura handi bat nahi badegu jarri, hau geldirik baldin badago, autopera egon behar da. Eta honen topea da 5 zona linealan, gune linealan, baina 6 funtzionatzeko, ez erretzeko. Zer beharko dugu hemen? Mugatzea. Azkeneko praktikan egin zenutena CNR-ekin. Behar dugu mugatzea 6 eta -6 pixkalenxo, arte gutxienez. Horren seinaleo behar dugu mugatzea. Eta laborategian egin zenuten zirkuitua izan zen, hauxe. Hemen sartu genion VI seinale triangular bat, eta ikusitzen duten tak nola mugatzen zuen. Orduan hemen aukeratzen baldin badegu, zener tensio bat. VZ, adibidez, 5 voltiokoa, hau positiboa denean, honek mugatu behar du 5 zener, gehi 0,7, 5,7an. Osa, nahiz 13 sartu,
Hemen, 5,7, babestu dugu. Minus 13 baldin bada, hau 0,7 hau zena, minus 5,7. Listo. Mugatu dugu. Orden, hau ere behar dugu. Hau diseinatzeko, hau, operazional baten irteerako zerbait denez, hori ere mantentu dezagun, ez dakit horrelako resistentzia batekin. Hemen ere badaude balio minimoak eta maksimoak abek diseinatzeko, ariketa horiek ez ditu egin, baina horrelako zerbait erabiliko dugu, bale? Bale, orden, hau ere beharko genuke, hau mugatzeko. Orden jarriko dute, igual, pixate, hementxe, eta bizen errak, bueno, alderatz, igual da, Eta lurrera, hortxe, 33ka, mugatzen nahi eta babesten. Eta azkeneko detailetxo bat falta zaigu. Ariketan ere esaten digute, eragingailu honen tebeninen baliokidea, elektronikoki, honek funtzionatzen du 10 kiloohmioko erresistentzia bat bezala. Bol? Horein, guk sartzen baldin badiogu, hau operazional batetik dator, da? Batutzailearena, hemen dago, batutzailea bat, hau mugatu dugu, baina orain, hau konektatuko bagendu karga batera, hau jarri behar honekin serien, hauek mozuta daudenean, eta tensio hau ez da izan behar justo hemen daukaguna. Mugatu, zatitu egin behar tensio zatitzea. Behar dugu, hau dela resistibua, eragingailua dela resistibua, esaten diguten bezala, RA uste jarri dituela, isolatzea. Behar dugu, isolatzea honekin. Impedantzia infinito, ez daukara ginek funtzionamendu honetan. Hemen, mugatuta. Hone jartzen du tensio hori hemen, eta alikatzen du behar duen intensitatearekin. Azkeneko gure blokea bufferra behar dugu hemen. Hemen tensioa, hemen ipintzeko, honen eragina onutzaile gatu gabe. Eta horintxe bai, proiektuan horrelako zerbitekin behar izan behar dute. Eta badirudiena baino ez dakit, hasieran dirudi, jode, gauza guztia berriak, operazten lanaren ariketak, bloke guzti horiek. Bale, joa datorren astean ja, aste azkenean, ikusiko dugu proiektuan nola den, azarra izango dugu, simuladoraren klase txobatera izango dugu, eta hasiko beha ja, proiektuaren idiarekin, datuak ikusten simuladorean nola funtzionatzen duen. Eta zikaratu, ariketa hundiak, pausoz joan da, erraxagoak dira. Hola, batean ikusita hori badiri dugu. Zezain da. Bole, proiektuan, zertxo bait gehiago ere izan behar dugu. Adibidez, hau adibidea da, behar bat jarri behar ditut hemen, oraindik ez dakigula egiten, eta ikus behar dugu urrengo atala. Imaginatu nahi dugula, kotxean, guk kontrolatu ez dakegu 0-tik 150. Nahi dugula, abiadura baldin bada 120 km orduko baino altuagoa, beste helburu bat, abiadura baldin bada 120 km orduko baino altuagoa, argi bat piztea, non baiten. Kotxe barruan edo nahi dugunean, argitxo bat. Tontak jau, oraindik ez dakigu egiten. Hori bai, jakingo genuke, hemen, sensorearen irakurketa, tensio irakurketa honetan, egokitzapen guztia eginda, hemen, 120 km ordura baldin bagoaz, hemen izan behar dugu, ez dakit zenbat zan, 4,5 volti uste dut. Hori bider, 30 milivoltio, 4,5 uste dut ateatzen dela. 4,5 voltio, hemen, izan behar genituzke, abiadura hontara. Ordene, 4,5 voltio baino gehiago baldin bada, argitxo bat piztea. Eta 4,5 voltio baino bajuago baldin bada, itzaltzea. Hoi beharko genuke, orain egitea ez dakigun hau egiteko. Operazionala, konparadore bezala. 5-6. Amplifikadore operazionala, konparatzen. Dore, bezala. Hemen.
edo konparadore lanetan, edo konparatzen, edo nahi duzuna. Super simplea. Begira. Operazioa da. Hau lurrera, blokeoetan ikusi dugun kasu askotan bezala. Hemen VI. VI. Eta hau, honuntza konektatuta. Operazional honek funtzionatzeko bere elikadura jarri behar dut. Orduan hemen irteeran, gehien izan dezakegu V-sat eta minus V-sat. 15 baldima da, 13,5. 20 baldima da, 18,5 gutxi gora bera. Begira. Hemen 0 voltio. Hemen 0 voltio. Horein arte aritu gea, bi tensio hauek berdinak hartzen. Baina hori izan honen ezaugarria. Hori izan berrelikadura negatiboa genuenean. Orain txiztaukagu berrelikadura negatiboa. Gabiltza, sin más, erabiltzen operazionala berak egiten duenarekin. Eta berak egiten duena da, amplifikatzea pilo bat, pilo bat, tensio diferentzia. Irudikatu ezagun. Bestaldera neukan. VI, VO. Hemen, berrelikadurkaritik iztago hau. VI baldima da 0,1 voltio. 0,1 voltio bider 1.000, 10.000. Osea, hau asetuta. Hau baldima da 10 milivoltio, 10 milivoltio, 0,0 bat. Hau 1000 voltio asetuta. Hau da, hau gogoratzen baduzue, hau mikrovoltio batzuk izan beharko zen, hemen malda lineala ikusteko. Orden, hartu behar ditugu voltio txiki hori. Guaritu behar galanean voltio dezima batzuk gutxienez. Hortik gora, eta orden izan behar dezugu. Hemengo tensio hau, positiboa den bitartean, ez da oso txiki hasta izan behar, positiboa den bitartean, hau asetu behar zaigu. Irabazpena bizan behar da horren handia, hau asetu behar zaigula. Orden, erantzuna, ez dugu ikusi behar amplifikador operazionala irrealaren maldarrekin baizik eta ja, VI positiboa denean, itxoin, VI positiboa denean, zema da irteera, hau baldin bada voltio bat. Honek amplifikatzen du, hau, ken hau, 0, ken bat, minus, minus infinito, asetuko zen, minus V-sat. Osa, VI positiboa denean, hau asetuko zen, hemen. VO minus V-sat. Edo minus 13, minus 18. Konparatzen gabiltza tensioa zeroarekin, positiboa baldima da, hort jarri benaiz. Eta negatiboa baldima da, hau negatiboa baldima da, hau baino txikiago izan, berda? Beraz, tensio diferentzia hau positibo, bider infinito, positibo. Baina infinito guretzak sistema honetan da eman dezaken tensio maximo V-sat. V-sat. Begira, hau da konparadore bat. VI baldima da positiboa, ematen dizut balio hau. Eta VI baldima da negatiboa, irterat daukazu hau. Maitza logiko bat, bi egoera, daukau irteran, edo bakarrik. Hau izan daiteke 0 logikoa, hau bat logikoa, eta esan nahia da horixe, konparatzen nabil, sarrerako tensioa, 0 voltiokin. Ondiago baldima da, tak, txikiago baldima da horixe. Adibidez, eta praktikatan egin behar dugun lehen da biziko horrela zerbait, izan behar da, denboran. Sartzen baldin badegu, lau, eta minus lau voltio arteko seinales periodiko bat. Hemen zein izango zen VO. Zein izango zen hemen VO. VI. Begira, hemen ikusi dugunaren arabera, VI pasatzen diren zerotik, irteera, izan behar da, eta bueno, ja, zerotik denez muga, nik behar duten nire marrak. Nire marrak, osea, aldaketa, hemen txinago, hori dago, hor ikusi behar dugu zerrarien gertatzen. VI, positiboa baldin bada, ikusi duzu, irteera, minus V-sat. Orduan, hemen, tarte horretan,
minus V sat, demagun hemen dagoela, minus V sat, minus amairu lo que sea, hemen txe. Berriz, VI negatiba denean, tak, jartzen du positibo hau, hemen, V sat, hemen txe, egon behar da. Hau egin behar. Honen esan nahia, sarrera negatiba da. Hemen, sarrera positiba da, sarrera negatiba da. Hau egin, konparadore bezala nabil, funtzionatzen, hau da behar izan behar duguna gure atal horretan, oraindik ez gara hilegatu, Konparadore bezala. Esan nahia, positiboa baldin bada zerbait, negatiboa baldin bada beste zerbait, eta digitalki bi balioia irteeran, bakarrik bi balio. Konparadore baten irteeran, ezin dugu izan, edozein balio, bakarrik bi. Asetuta alde batera edo asetuta bestetera. Garrantzitsua. Seinale hau analogikoa, seinale hau digitala. Analogikoa da, dena da analogikoa, baina gure burmuinan horrela ikusi beharko dugu. Niri ez zait gustatzen, jode, seinalea positiba denean irtera 0 digitala izatea, edo negatibo. Zergatik ez dugu konfiguratzen bestaldera. Zergatik hau positiba denean, zergatik ez nahiz jartzen hau hemen. Eta negatiba denean, pues begiratzazue, zer egin beharko genuke hortarako. Operazionala, horrela xerpini berrean, konektatzen badegu, horrela xe, VI plusera eta lurra minusera, orain hau positiba denean, hau handiagoa, pum. Osa, VI positiba denean, positiba denez, erantzuna asetu behar da, menxe, positibo. Osa, positiba denean horregon behar da, eta negatiba denean hau handiagoa, zer, positiba, barkatu bai, hau negatiba denean, pues ja, hau txikiago denez, negatibatera behar da, eta asetu behar zegu, mentxe. Jarraitzen dugu konparadori tipa izaten, baina beste logika horrekin. Hemen erantzuna izango zen, hau sartzen baldin badiogu, positiba denean orain hau ematen du, eta negatiba denean horrela xe. Osa, digitalki ikusten badegu, beste irteraren not erantzuna izango zen. Sin más, edo bata edo bestea, segun nola jarri, segun zer interesatzen zegoen hori egitea. Adibidez nahi dugu argia piztea abiadura txikiago denean. Perdón, pensatu beharko dugu, konfiguratu konparadorea. Gauza da, kasu horretan, ez gabiltza konparatzen, ez dugu konparatu beharrik 0 voltioekin, baizik eta hau pasatzen badegu tensietara eskala horrekin, hau uste dutela, egin behar dute. Bai uste dute, bai. 120, bider eskala, 0,03, bai, 3,6, barkatu. Bai ez, bai. 3,6 da. Bai, 3,6. Hau da, 3,6. Honekin behar dugu konparatzea, argi hori pizteko duz, 3,6 voltioekin. Orduen. Erreferentzia batekin konparatzen. Bai, zenburua. Bai, konparatu erreferentzia batekin. Hore, nahiko tontakia da. Konparatzen badegu 0 beharrean, konparatzen badegu positibo jarri behar dut. Hemen VI. Hemen VI. Konparatzen badegu 0 beharrean, iru koma sei voltioekin, edo behar duguna hemen. Orden, honen erantzuna izan behar da, lehen da bizi jarriko dut, VI grafika. VI, VO, horren ikusten duzu ez, hau baldin bada. Uberrez, 3,6, demogun hemen dagoela. VI altuago denean, hemen baldin badago, hau, diferentzia positibo, bider infinito, infinito, V sat positibo. Osa, handiago baldin bada, V sat positibo. Konfigurazioetan. Berriz, hau baino txikiago baldin bada VI, hau da, hemen dikonutza baldin badago, hau, negatibo, bider infinito, minus infinito, gure sisteman dela
hementxe, minus V-sat. Eta horrelaxiko seinale bat sartzen baldin badiogu honi, seinale berdina sartu behar diote, eta sartzen baldin badiogu lau. Demaguna gara lau. Triangelu barra. Eta VRF sartzen baldin badugu, jartzen badugu, 3 voltio, zer gertatu behar da? Hau urdina zen, ez? Konfigurazio horretan urdina positibo. Pues, hau egon behar da konparatzen, hau 3 voltiokin. Hemen dagoela. Maila dago hemen. Eta hau 3 voltio baina altuago denean, orden izan behar da positibo. Ja, konparazio daude orain. Hementxe. Hementxe. Eta hortik gora dagoenean ubei, orden izan behar da hau V-sat. Hementxe. Bakarrik, hementxe, eta hementxe. Zeren bestinekotan, minus V-sat. VI, 3 baino txikiago baldin bada ikusten dutue, jaitsi dela minus V-satera. Izango genuke seinale karratu bat, baina ikustazte orain denbora gutxiago dago positiboan. Konparatzen badegu minus 3ekin alderantziz. Konparadore bat, digitala, erreferentzia batekin, edo zerorekin, egiteko behar ditugun gauzak. Lehendabiziko aplikazioa. Ikusi dugu lehendabiziko atala. Bale, konparadore bezala. Horrela ere, erabili behar ditugu eragiketa logikoak egiteko. Eta proiektuan ere, izan behar dituzue, egoera bat baino gehiago kontrolatu beharra, eta bien arteko emaitza osoa logikoki batu beharko duzue. Edo batu, edo hand, edo hor, edo not, behar izan behar dituzue. Orduan, hau edo hau gertatzen bada egin beharko duzu zerbait, edo hau eta hau gertatzen bada egin beharko duzu zerbait. Orduan, eragiketa logiko simple horiek, han horretan not, ikusi behar ditugu nola egin ditzakegun operazionalekin. Kasu honetan ez daude konparadore bezala funtzionatzen, ideia zirkuito orokor batena da, baina ikusi ditzagun. Hau zartu dut. 5-7 eragiketa logikoak. Eta hau ere beste bloke batzuen bezala, eskatu dezakegu ebazten, azterketan, eta gero proiektuan, erabiltzerakoan ere, erabili beharko dituzue. 5-7. Eragiketa logikoak, and or not, eragiketa logikoak. Karo, hemen irtera logikoak izan beharko dituzu. Bi konparadore bat baino gehiagoen irtera izan beharko duzu, logikoki hori prozesatzeko. Hau dena analogikoa da. Hau dena analogikoa da. Sensoraren irtera, 4 eta 20 mA artekoa, edo 0 eta 6, edo 100 balio izan dezakete. Jarritzakegu hemen, nahi dugun tentsioa abiadura, eta hau. Baina, konparazioien irteran, edo hau, edo bestea, logikoa. Lehendabizikoa, not. Suposatu ezagun, hemen, konparadore baten irtera dukagula, eta jode behar dugu alderantzizko logika. Demagun, daukagu tensio bat, edo logikoki A bezala, 0 bat, edo V-sat minus V-sat. Edo 0 bat, edo V-sat minus V-sat. Eta behar dugu alderantzizko logika. Hori egin duguna da, operazionalari buelta eman digu, suposatu ezin digula buelta eman, eta honi, buelta emateko, hau egin beharko genuke. Operazionala horrelaxe jarri, eta listo. A, B. B, edo... VB. Eta listo. Mundu digitalean gaude oraindik, orain ja, konparazio baten irteerekin gabiltza prozesatzen. Onutza, muturran, ailegatu daiteke logikoki 0 edo bat, tensio bezala, ailegatu behar da, V-sat, positibo, edo minus VS, jarriko dut horrela, bale? Eta zer daukagu irteeran? Bale, pues, ikusik ezagun.
Hau, baldin bada, V-sat positibo, hau, ken 13,5 negatibo. Bider 1.000, minus infinito. Gutako sistema honetan minus infinito hori. Sarrera baldin bada, minus 13,5, 0, ken minus 13,5 positibo, bider infinito, superpositibo. VS positibo. Begiratzen zuen. Sarrera baldin bada VS, irtera minus VS. Logikoki, hau da, 0 eta bat. Barkatu. Oi, alderantziz. Hau alderantziz jarri dut. Zer egin dezaket, barkatza zuen. Jarri dut 0 VS eta hau argi da, Astu naizela. Jarri behar dut alderantziz, Barkatu. 0 negatiba, eta ikusi dugu irtera hori xeela. Ordene, VS positibo da bat logikoa eta hau 0 logikoa. Barkatza zuen. Hande eragiketa. Zirkuito hauek gogoratu ez dituzu ikasi beharko, nola diren, ez dugu galdetu behar. Nola da, hande eragiketa egiten duen zirkuitoa, ez, hori ematen da, baina ebazten bai. Iepa, bueno, bai. And. And zirkuitoa jarri behar dugu. Holaxe. VCC, erresistenzia bat, hemen bi diodo, arutza edo arutza, nik ere ez dakit, ez pentsa. Holaxe. Holaxe, eta gero, nodo hau operazional batera. Holaxe, konparatzen. Sarrerak, A logikoa izan behar dela tensio bat, VS menos VS, B logiko bat, edo VB, tensio bat, VSat minus VSat, eta irteran C logikoa, 0 edo bat, izan behar dela VC, tensio bat. Eta orduen hau, aztertu ezagun. Egin dezagun guzti honen bere egia taula, eta aztertu ezagun zer gertatzen den. Honekin ere badituzu hor ariketak, ariketa atalean, YouTubeen ere bakarren bat eginda, eta hontan oinarritzen da, orentxe ikusi behar dugunan oinarritzen da. Venga, aukera guztiak izan behar dira. Eta besarrerak. Baldin badira 0, 0, 0, bat, 0, bat. Tensio bezala, esan nahi du hemen ailegatzen dela VA eta VB, ailegatzen dela minus VSat, minus VS, 0, 0, 0, bat, positibo, bat, 0, edo biak positiboak VS, VS. Vale, mundu logikoa, mundu analogikoa, UI digitala. Eta hau aztertzeko, aztertu bertut nola doden bideodoak. D bat, o DA, DA, DB. Ere bai kalkulatu bertut zenbat balio duen V+, V+, eta horren arabera ikus berdut zenbadan VC. Eta ja, logikoki, ze esan nahi duen horrek lasai. Begira. Hemen VCC. Horentxe, ez zaztula ikusi operazionala. Operazionala honek dauka sarrerako impedantzia horren altua, zirkuito honetan ez dokala eraginek. Noik egin behar duena da, pixkata hemen gauz, seinalea txukundu pixkat, nada, ez da kasuik. Maila bat. Hemen, VCC. Demagun sartzen dugula, minus VSat, minus VSat. Osea, hemen 15, eta hemen ailegatzen direla, minus 13 eta minus 13. Eta ikusten duzue diodoiek on egon behar direla, ez? Ikusten da, logikoa da. Oso negatibo almina, intensitatea basatu ez daie. Diodoak on. Fijo. Eta on baldin badaude, hemen Z tensio daukagu, hemen. Begira, hemen ailegatu da minus VSat. Hau, on baldin badago, minus VS gehi 0 zazpi.
Osea, oso negatiboa oraindik. Minus VS gehi 0,7 voltio. Eta honek zer egiten du. Begira, honi ailegatzen zaio, hau supernegatibo, hau 0, minus 13, ken 0, negatibo, osea, txukuntzen du, hau jartzen du minus VS hemen. Osea, honek egiten duen gauza bakarra da, hemen dagoen minus VS gehi 0 zazpi bihurtu minus VS. Txukundu pixkatxo bat. Esatzen baduzu pixkat hori da bakarrik, Orduan, logikoki bida 0 bat. Orain aztertu behar dut, hau, adibidez. Hemen, minus 13, eta hemen, 13. 13,5. Vale. Hemen 15. Hemen oso bajoa, minus 13, eta hemen 13. Zer daude, bi diodoak moztuta zin dira. Bueno, tensio hauek, hau baino bajoagoak daude, osake, intensitatea pasatu behar da. Hoi fijo. Mozten badituzu eta baldintzak ikusten baduzu, berala ikusten da, bai. Baina gauza da, hau minus 13, hau 13, biek daude on. Biek on egongo balira, hemen 13, gehi 0 zazpi, 13,7. Hemen 13,7, hemen minus 13 ez dauka zentzurik. Biek on ez dauka zentzurik. Hau egon behar da, on, zen hau oso negatiboa behar da, eta hau moztuta. Naiz hau baino bajoago izan, baina hau bajoa denez, hau on, eta hau off. F-gatekin jarri gut. Eta baldintzak egiten baduzu ikusiko duzu. Begira, hau on baldin badago, tensio hau, V plus da, minus VS gehi 0 zazpi. Deno bezala. Eta hau, moztuta egoteko, tensio hau izan berko da, hori. Ken hau, 0 zazpi baino, txikiagoa, eta horrela da. Minus 13,5, ken 13, minus 26, osea. Perfecto. Honek txukundu, oso negatiba baldin bada, minus VS, 0. Hemen antzeko zerbait. Edo bat, edo bestea baldin badago negatibora, antzeko zerbait. Kasu honetan, diodo hau off, hau on, irtera hau minus VS gehi 0,7, osea, minus 13, minus 12,7 bat. Honek txukundu, irtera 0. Eta orain dator, gauzaz berdina. Biek VS, altua, 13,5. Biek, 13,5, 13,5. Hemen 15. Hau, bajuago denez hauek on jarraitu behar dute. V-satez bagien izango, operazionalak perfektuak izango balira, 15, 15, 15, moztuta. Hemen 15, irtera altua. Hala, hemen naizta 13,5 izan, eta naizta hauek on jarraitu, naizta on egon, hemen zenbat izan behar dugu, 13,5 gehi 0 zazpi 14 voltio pasa. Positibo 14. 14 ken 0, 14, bider infinito, infinito. Hau izan behar dugu, VS gehi 0,7. Eta horrek jarri behar du VS bat logikoa. Begira, irtera hau izan behar da altua, VS-at, biek direnean altua bakarrik. Biek bete beharko dira altua izateko. Bestela, diodo bat egon behar da horrek gidatzen, nahiko pila bat, eta hau jarri behar du tensio bajuan. Hor, eragiketa. Bakatu, han eragiketa. Biak bete beharko dira, batera jartzeko. Ez da gizan bat alditzen esan duten hor. Hor bai. Hau, arraro egiten zaizkizu ez zirkitu hau, baina erraxak dira. Osea, hor oso antzeko zirkuitua, orain diodoak bestaldera. Eta orain, R konektatura minus VCC. Delikadura. Eta orain, hemen, operazionala, gauzak txukuntzen. Seinale positiboak V-sat jartzen, seinale negatiboak minus V-sat. Sarrerak, bai da, horrelaxe. A logikoa, VA tensioa, B logikoa, VB tensioa, erresistentzia bat, V plus, eta hemen VC, edo C logikoa, VC. Eta aztertu ditzagun aukera guztiak. A eta B.
0, 0, 0, bat, bat, 0, bat direnean, edo eta VA, VB direnean, minus VS, minus VS, VS, minus VS, eta biak positiboak. Aztertu ditzagun nola dauden bidiodoak. Aztertu ditzagun V+, eta azten badaukagun irtegan. Berriz. Kasu honetan hasi behar naiz maila altuekin. Begira, hau minus 15. Eta ordene, hauek altuak baldin badira, bai hemen. Ikusten zu, osea, VS sartzen badugu hemen 13,5. Minus 13ra, minus 15ra, biekon, egon behar dira. On, eta on. Berriz, bakarrik bietako bat baldin bada altua, hau 13, eta hau minus 13. Pues, hau egon behar da on, hemen 12, pilo bat altua, hau off, fijo, eta hemen maila altua izan behar dugu, osea, bat altua baldin bada, adibidez, hau egon behar da on, hau off. Berriz, hau baldin bada altua, osea, kasu guzti horietan dago, edo biak altuak intensitatea hola pasatzen, edo bietako bat intensitatea hola pasatzen. Eta kasu guztietan, hemen V+ izan behar da. Hemen daukagun VSAT ken 0,7. VSAT, VS ken 0,7. Oraindik balio positibo altu bat. 13,5 ken 0,7, 12, lo que sea. Guztietan, positibo altu bat. Operazional horrek txukundu behar du, VS jarri behar du, eta logikoki hau izan behar da, bat. Aztortu ezagun orain zer gertatzen den, biak bajuak direnean, minus 13,5. Hau 15. Hau 15 izango balia, 15, danak moztuta, hau minus 15, hemen irteeran negatibo, hau altu gaudelako. Baina, minus 13 baldin badaude, biak on egon behar dira, baina voltio terdiko diferentziatxo batekin. On egon behar dira, baina on lastimero. On lastimero, VSS ez delako, on daude, konbilakin jarriko ditu. Ez daude, osea, on daude, baina tensio diferentzia gutxirekin, on daude. Eta hemen izan behar dugu, minus 13,5, ken 0,7, minus 14,2. Minus VS, ken 0,7. Balio negatibo bat. Honek txukundu behar du hori, negatibo baldin badago, minus VS da. Zero logikoa. Hor eraiketa. Erantzun digitala, hemen irteeran, hemen izan behar dugu, VSAT, bietako bat, edo biak, altu baldin badute. Hor, eraiketa. Proiekturako. Eta ebazpen bezala hau ere eskatuko dugu. Eta hor ariketak badituzue. Ere bai. Utzi, gaur igual 10 minuto xo gaixo gugea. Bueno, markatu baina ez baimena, Da bukatzeko gai hau. Bai. 5 zortzi. Izten burua jarri behar diot gero. Hor daukazte, baina 5 zortzi. Zein daiz, Bai, hor nutzaino edo. Izen burua gero jarri behar diot. Begira, aztertu behar dut hau. Begira, hau eskatu dezakegu aztertu. VO. Begira, erresistentzia bat, beste bat,
beta lortzea nahi genuenean bezala, berrelikadura negatiboan, R bat, R bi, goian, adibidez, hola dituzue. Eta begira. Onutza. Hau da, gure zaldiari mina egin beharrean, goendo, korritzen hasten denean, korritzeko gogo gai osartzea izango zen bezala. Osa, mina egin beharrean egin dila bat ipuztu bat, goindu gehiago korritzea, guztua. Hau xepera, egin behar dioko. Mina egin beharrean, egin dila bat egin gai korritzeko. Bai. Gizu zer egiten duen honek. Hau, zabatu dezaketau. Osea, gaio amplifikatzea. Ze hau dago. Pila bat amplifikatzen, eta amplifikatzen duena, goindik gehiago sartzen dugu. Goindik diferentzia gehiago ondiago izateko, gehiago amplifikatzeko. Osea, astetu behar da. Begira. VI. Hemen, berrelikadura negatiborik ez daukagu. Gindilakin gabitza, ez gabitza mina egiten. Beraz, horregatik, naiz eta berrelikadura izan, positiba denez, hau konparadore bezala dago funtzionatzen. Horrek esan nahi du, hau, V hemen irteran izan behar dugu edo maksimo bat, edo minimo hau. Bai, iba jarrik dut horrez, Bi balio izan bertigu irteran, konparadore bezala dabil. Konparatzen dago. Baina, zer egiten duenek? Bueno, hasi egiten zen idea ontatik. Digitalki dago, konparatzen. Ez dakigu zer, oraindik? VI, eta hemen VO, irudikatu dugu. Bale, ja, esan dizudan hemen bi balio izan behar ditugula, positibo edo negatibo. Kalkulatu behar dut, bi balioentzat hemen izan behar ditugun bi tensioak. Zer, hau, V denean, hemen, tensio zatitzaile honetan, hemen intensitaterik ez dagoenez, izan behar dugu. Edo, zatik eta hau, V bider, oza, zati R bat gehi R bi, oza, intensitate hori bider R bi, oza, 0 eta V arteko balio bat, edo, negatiboa denean, hoi bera negatibo. R bi, zati R bat, gehi R bi. Hau da, bat baino txikiagoa. Beraz, hau, minus V eta V arteko bi balio, positibo eta negatibo izan behar dira. Demagun, pues V eta minus V eta V baldin badaude, demagun, orain erresistentzia horiekin, hau dala. Eta honi deitu behar diot, H. Nizan behar diot, H, eta horren honi minus H. Demagun hau dala, H eta hau minus H. Sin más. Minus V eta V arteko deuzein balio. Biak berdinak, positibo negatibo deuzein. Horenik zakigu ze pasatzen. Baina, horrein hasi behar aztertzen, VI. VI. Bale, VI balio du, VI balio dezakit. Elikadura, naiz eta izan VCC eta minus VCC, nik hementik sartu dezaket. 1 voltio, minus 1 voltio. Hasi behar aztertzen, oso tensio negatibotik. Sartzen baldin baditut oso tensio negatiboak, minus 50. Nik hau ez dakit nola dagoen. Hau dago, edo hemen, eta hau honek balio du, edo hau. Eta hau dago konparatzen, edo honekin. Gauza da, hau oso negatibo baldin bada, axolagabe hau, non dagoen? Osa, minus V esaten dugu esat, V txikiago baldin bada, hau handiago izan berda. Osa, analisi tontorrekin ikusi dezakegu hau oso negatibo baldin bada, hau handiago izan berda. Beraz, hemen izan behar dugu, balio positiboa. Eta hori da, oso negatiboa denean V, hemen izan behar dugu, V esat. Oso negatiboa denean. Oso negatiboa egin dut, ikusi dut hau V esat dagoela, orduen hemen dago. Orduen begira. V esat horrek eragin behar du, hemen puntu hau izatea.
puntu hau izatea hau. Osa, honen eraginez, hemen daukagu hau. Hemen daukagu hau. Eta hau dago beti konparadore bezala funtzionatzen. Horien hasi benez hau igotzen. Eta hau dago konparatzen tensio honekin. Osa, VI hasi benez igotzen, eta hau baino bajoago den bitartean, logikoki, hau altuago da, eta hau V-sat. Honutzaino. Eta VI hortik pasatzen denean, hau baino altuagoa izan behar da, hau negatiboago izan behar da, eta orden bihurtu da minus V-sat. Hauxe, etorrik hemendik minus 30, konparatu dugu V-sat horre jartzen duen maila horrekin, etorrik horrelaxe, eta joan geha 50-era. Baina begira, orain, konparadorearen irteera aldatzeagatik, minus V-sat jarri baldin badegu, puntu hori aldatu zaigu. Konparadore hori konparatzen dagoen maila ere konparatu zaigu. Ordene, hau geisten denean, jarriko dut beste kolore batin, hau, klak geisten denean, konparazio puntua ere bihurtzen da honetan. Orain, hortik pasatzen garenean, konparadorea dago konparatzen horrekin. Pozgoazen bestaldera orain, 50 geunden. Hasi bergea orain, geisten, 50, azpira, eta hemen, balio negatibo horrekin gaudenez, horre jarri du konparatzeko baina horrekin. Orden, arutza joten garenean, hau mantendu behar da hor, honutzaino. Maila hortatik pasatzen garenean, hau VI da txikiagoa, hau altuagoa, eta plum igotzen da horrelaxe. Osea, handik etortzen bagea, bideo jarritu behar du erantzunak. Elegante. V-sat, minus V-sat. Histeresia aurkezten dizuet. Histeresia edo berreliko daula positiboaren histeresia. Edo berrelikadura positiba, ez histeresia. Hola, xertziko dugu. Bai. Histeresia nahiko. Adibidez, zuek kalefazioa jartzen duzuenean etxean, zuek jartzen duela 22 grado, baina badakizu hori berotzen dela 24 arte desaktibatzen da, eta berriz pizten da 20an, ez? Ez dago beti 20an. Pasatzen diren, 20 pasatzen diren, ez dago beti klak 22 horretan, ez? Histerisi batekin kontrolatzen da, eta guk ere horrela egin behar dugu. Zabalera hau, histerisi baten zabalera, direla hau bider bi, da, bi aldiz hau, balio hau. Bi aldiz, V-sat, bider, R2, zati R1, gehi R2. Tensio zati txaleiontatik dator, eta alde batetik eta bestera balio hori denez, pues bi. Hementxe diseinatzen dira, behar duzuen plus minus 2 grado horiek etxeko bero balioan funtzionatzeko ondo, hementxe konfiguratzen dira. Eta horrela aritu bergea gure bai, erabiltzen. Bale, horrein bai, atzen txiki bat ingo du.